ikastetxetan hizkuntza sisteman, nola dago, egongo da bezatzen dut irlandere izango da asignatura bat, eta gero egongo da irlandera utxezko ikastetxeren bat, edo... Zera... Ez da galdera kondo... Zera, alde batetik, zera... Bueno, zein da irlanderen tokia hezkuntz sisteman, hezkuntzan, zera, eskoletan, ikastetxetan. Bale, orduan, bueno, gutxi gara bera, badaude Irlanda osoan, gutxi gara bera, berreun, hitz egin beharko dugu momente batean Irlandako errepublikoaz, eta gero Ipar Irlandakoaz. Bi bestatu dira. Irlandaraz hitz egiten da bietan, baina errepublikoari buruz hitz egingo dut. Eta gero pasatuko naiz Ipar Irlandari buruz hitz egitera. Orduan, gutxi gara bera lehen hezkuntzaren eskolak direla eta daukazu gutxi gara bera 200 eskola eta bigarren hezkuntz mailan daukazu gutxi gara bera 210 eskola. Zer esan nahi du horrek? Gutxi gara bera Ego Irlanda, errepublikoan, dauzkazu egunero 50 pertsona hizkuntza irakasten dutenak eskolatan. Hori da gutxi gara bera biztanlegoren 6%. Ipar Irlandan daukazu lehen hezkuntzari buruzari garenean daude 35 eskolak eta bigarren mailako eskolak. Zer esan nahi du hori? 5,000 pertsona. Zer da hori? Euneko bat eta bat eta bost. Bi baino gutxiago. Orduan, hori da egoera. Beste galdera bat baltzen nuen horrekin lotuta, edo... Eta, ea ikastetxe guztietan badago irlandera ikasteko ikasgaia, asignatura. Asignatura, mundu guztiak irakasten du Irlandara, kurrikulumen sakunda dago, egoaldean. Ikasi egin behar zu, baina normalean Irlandaraz funtzionatzen ez duten eskolatan, osea, eskola gehienetan, zu betetzen zara, amaika urte eta gero, eta ez dakizu hitzik batez irlandaraz esaten. Gutxi gara. Bakizu Gielitz esaten. Bakizu Falch esaten. Bakizu amegian Iñaki Ezanendon esaten.
Bai.